Nik orokorren erabaki nahi de herri baten parte naizelago eta herritar gisa ba, gure eskubidea delako erabakitzea. Eta ez bakarrik gauza handiak, baina uste dut gauza handiak eta txikiak eta luze zabalean erabakitzen ikasi behar dugula eta erabakitzeko gaitasun hori eta modu hori praktikan jarri behar dugula, ez? Eta hori dela azken finean demokrazia demokratikoago egiteko modua eta kultura politiko berri bat sortzeko modua. Eta ero zertaz erabaki nahiko nuke edo zeintzu dira nik ditudan kezkak, ez? Ba, nire kezkak dira pixka bat esan deten herri hori lotuta, ez da? Niretzako herriaren ardatza edo nik nahiko nuken edo nahi deten, une honetan nahi deten herria da hizkuntzan ardaztutako herri bat, alegia, euskeran ardaztutako herri bat eta gainontzeko hizkuntzekin begirunez eta justiziaz jokatuko duen herri bat, nahi dut herri bat parekidea, nahi dut herri bat feminista, berdin pertsona guztien arteko berdintasuna bilatuko duena eta horre eragin eta erabaki nahi dut. Eta nahi dut baita ere herri bat jakintzari eta kulturari garrantzia emango diona. Eta nolabait gatozen ari honi segida emango diona kulturaren eta hizkuntzaren bitartez eta ba, balio feministetan oinarrituta lortu genezakeen herri justu, inklusibo eta solidario bat amesten dudarako.